Bueno, esan beharra dago, Krisma eta Idazten Lehiaketa honek 31. edizio bete duela aurten, beraz badia hamarka batzuk ian martxan jarri gendula lehiaketa hau. Hasiko bai Krisma lehiaketako saria banatzen, denborarik galdu gabe. Gurekin daude Urretxuko eta Zumarrako zinegotzin Maialen Fidalgo eta Arantxa González, urren ez urren. Eta esan bezala, ba, lehenengo Krisma lehiaketako saria banatuko ditugu. Sariketa honetan hiru maila izan dira. A mailan lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailako aurrek hartu dute parte, B mailan lehen hezkuntzako hirugarren eta laugarren mailetako aurrek eta D mailan lehen hezkuntzako bosgarren eta seigarren mailetako aurrek. Orduan epai maila esatu dute ba, arte ederretako tailerreko Marisa Maestrok, Laura Zendoiak eta Torleta Ugarte buruk. Eta gaso dituzte ba, lan pila bat ez da izan lan erreza beraintzako ba, saridunak zeintzuk izango ziren aukeratzea, baina bueno, ba, egin dute behar lana, nola edo ala. Eta A mailan, txikienen mailan, 160 krisma aurkeztu dira. Esan bezala lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailetako aurrek hartu dute parte, eta hirugarren saria, Eneko Calvo Quevedok irabazi du. Esan bezala, ba, hirugarren saria, Alaia Calvo Etxanizek irabazi du. Bezala, ba, Krisma lehiaketan, bueno, hemen ezago gai diberez, gaia, ba, Krisma noski Gaboni lotutako ba, adierazpen plastiko bat eta horren inguruan egin dira Krisma denak edo bentsat ia gehienak Gabonen inguruko Krismak izan dira. Eta lehenengo saria A maila horretan, Ane Calvo Urangak irabazi du. Ba, lehen hezkuntzako, lehenengo eta bigarren emailetako aurren artean, 160 lanen artean, ba, bere izan da, epaimaiaren iritziz, ba, lani batxukunena edo belderrena. B mailari egingo diegu, lehen ezkuntzako irugarren eta laugarren mailetako aurrek hartu dute parte, guztira 85 krisma aurkeztu dira, eta irugarren saria, Eider Calvo Quevedo irabazi du. Bueno, ez dakit, irabazteko bakintza bat, Calvo, hau izan izatea zen zer, baina horrengo zenak, Calvo, entzat, eh? Bigarren saria B maila hortan Sara Jauregi Olaizola irabazi du. Eta zuretzako baita ere, ba, diploma eta opari azora garri bat. Ez dakik zer den, eh? Eta B mailan, lehen ezkuntzako hirugarren eta laugarren mailetan, ba, lehenengo saria Maialen Segurola Plazaola irabazi du. Krismaren artean, ba, berea izan da, arte derretako epaien ustez, ba, irabazlea edo bintzatek Krismari txukunena. Bueno, bagoaz aurrera poliki-poliki, eta Krisma lehiaketarekin amaitzeko, ia audien en maila bakarri falta zaigu, hain zuzen lehen ezkuntzako bosgarren eta seigarren maila dagokiona. Guztira, gado baita lau Krisma aurkeztu dira maila honetan, eta hirugarren saria Unai Goenaga Etxeberriak irabazi du. Gidaridun ordezkariak. Baina irabazlea bera zen, eh? Zan bezala Unai Goena Etxeberria. Bigarren saria, maila berean, Leire Ferrero Muñozek irabazi du. Leire Ferrero Muñoz, hau ez dago? Ah, bera da, bera da, bera da, bera da, bera da. Hau ia zure sari da, bueno. Horain orduan bai jarregazkirako, hori da. Eta, hauntienen bainan irabazlea, Robert Valenciaga Peña izan da. Aurtengo Krisma lehiaketan, ba, irabazlea, bosgarren eta seigarren mailetako aurren kategoria hortan, ba, ba, orain idazlan lehiaketako sariak banatuko ditugu, eta, bueno, hemen epaien oharrazu dauzkagu esateko, epaileek esan dute, bueno, izan dela parte izan oso zabala, eta lan askoren maila bikaina, orduan izan dela oso zaila bera gintzako, ba, aukeratzea hiru lan sarituak, baina handia, egun daka lan aurkeztu dira, eta, bueno, izan dira, ba, lan asko maila honekoak, eh?
Orduan egin dute ba fase ezberdinetan aukeraketa eta azkenean ba hiru sari nagusi maila goizen kasu honetan gogoratu bi maila zaudela, hirugarren eta laugarren mailetako bueno, aurre hartu duzte parte maila txikienen mailan eta lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek ba maila nagusian. Orduan A taldearekin hasita, lehen hezkuntzako 3. eta 4. maila hemen zegoen gai bat, idazten egiteko gai bat jartzen da beti urtero. Eta gaia zen gabon haietan beste norbaitentzat eskatu nituen opariak. Orduan ez ez, beste norbaitentzat hori izan idazlanaren gaia. Eta 3. saria irabazi du hemen Araitz Martinez Aiarbek. Diploma eta merezitako oparia. Kasu honetan aurkeztu dira 219 lan maila honetan, maila zantzilla bat. Eta bueno, esan bezala asko maila oso honekoak. Bigarren saria maila berean hori da, Enara Michelenak Erejetak irabazi du. Oke, zure diploma eta saria. Eta txikienen mailan irabazle aurten Maren Arregi Alkorta izan da. Benetan idazlan oso ederra idatzi du Marenek gai horren inguruan gabonaietan beste norbaitentzat eskatzen dituen opariak. Uste jarriko dituztela idazlanak, bueno, sarean edo web horrian ikusgai izango dira uste, orduan bueno, merezi du benetan irakurtzea Marenen idazlana eta besteen ere bai sabidunen, vale. Segi dezagun, orduan, B mailarekin lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurren kategoria horretan. 205 lan aurkeztu dira hemen, eta gaia zen, urte berrian gauzak aldatzea nahiko nuke, hori zen gaia, eta horrekin nien bazen idaztan bat. 3. saria maila honetan, Laia Gomez Gantxegi irabazi du. Eta zuretzako, ba, opari eder bat eta diploma baita ere horretxean paretan jartzeko, nik helako paretan. Bigarren saria, Jon Kaltzadak Erejetak. Bila bat zidu, zora bila bila bila. Eta 205 idazlanen artean, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailako kategoria horretan, denen artean onena, Maialen Arratibel Urkiolaren lana izan da. Benetan idazlan, zora garrian, gai horren inguruan, urte berrian, gauzak aldatzean nahiko nuke. Eta merezi du idazlan hori irakurtzeak, hori besteak ere bai, baina nola ez da irabazearena beti da lagunena edo ezakit. Ba, orduan esatuko nizueke, etortzeko sari duen guztiei, hona gotza gainera, hemen hola jarri txukun, diplomekin, zuen sari egin hola publikoari begira. Hori da, erakutzi horrela diploma, arpegia zapatu dabe, jarri blaxe, ondo, txukun txukun, hori da. Musika,